eta gazte literaturan. Literaturari heldu zion Irigoienek 70ko hamarkadako erdialdean, eta geroztik Oiarraren Promesa, Babilonia, Lur bat haratago eta beste 11 eleberriren zein zenbait poema liburu eta haur eta gazte literaturako liburuak ere egin zituen. Orion atzo arratsaldean bikotekide ohia hil zuen gizonak armak edukitzeko lizentzia zuen eta horietako bat manipulatu eta erabili zuen bikotekide ohia hiltzeko. Hala jakinarazi du Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuak hilketa matxistari buruzko lehen datuak jakinarazteko eman duen prentsaurrekoan. Gizonak tiro egin zion biktimari bete-betean eta aurrez aurre zuela eta gero bere buruaz beste egin zuen. Gizonak arma hori, aldez aurretik manipulatuta zegoen arma hori eraman zuen lekura, biltokira, eta lehenago emakumea hil zuen, bete-betean, aurrez aurre eman zionen tiro batekin, eta gero bere buruaz beste egin zuen, bere buruari tiro emanez. Itxura guztien arabera eta hasierako lekukoek hori adierazten zuten, egindako estandak itxura ematen zuen beste artefakto bat izan zitekeela. LGTBI kolektiboaren kontrako 16 gertaera jaso dituzte Araban ikusguneren 2022ko txostenean. Horietako 10 homofoboak izan dira, 5 transfoboak eta 1 LGTBI foboa. LGTBI fobiaren aurkako Gasteizko behatokiak nabarmendu du transek jasan dituztela eraso homofoboetako batzuk, zehaztu dutenez batzuetan sexu orientazioaren eta genero identitatearen arteko aldea ez dute parekatzen, erasotzen edo diskriminatzen dutenek. Lumagorri elkarteak eta Gasteizko udalak lankidetzan egin dute txostena eta atzo aurkeztu zuten. Gaurkoa, LGTBI fobiaren aurkako eguna izan da eta horren karietara iritsi dira aipatutako datuak. Gabon, 29 urte igaro dira aurten Pasaidon Ibanen komando autonomo antikapitalisten 4 kide poliziak hil zituenetik. Oraindik gertatutakoa argitzeke eta aitortzeke dago, baina horretarako bidean ari dira lanean senide eta lagunak. Bihar poliziak identifikatzeko bigarren saioari ekingo diote Udan Arbeo. Komando autonometako 4 kideen hilketekin zerikusia izan dezaketen poliziak identifikatzeko saioari berrekingo diote bihar hemen Donostiako epaitegietan. 7 dira hain justu Joseba Merino Sarraskitik bizirik irtentzen lekukoak aurrez ezagutu zituen poliziak material grafikoan eta martxoaren 28an 3 polizia identifikatzeko saioari ekin zion, baina ez zuen inor 100% ezagutzeko edo eta identifikatzeko aukerarik izan. Bihar esan bezala beste identifikazio saio bati ekingo dio eta bertan 3 polizia identifikatzeko aukera izango du. Bien bitartean senidek eta lagunek hemen epaitegiaren atarian elkarretaratzea egingo dute Pasaiako sarraskia ikertu eta argitu lelopean. Entzun dezagun eta gogora dezagun sarraskiko biktimen senideek aldarrikatzen dutena. Oinarte erakundeak edo Jaurlaritzak eragin digun min horrek horren soluzioa erraza da. Horren soluzioa da konpromisoak hartzea. Gurekin elkarlanin eta modu egoki baten eta konfiantza emanez, konpromisoak hartzen badituzte eta konpromiso horiek aurrea ematen badituzte, oinartekoa desastre bat izango zen. Baina hemendik aurreakoa berbaldin bada eta lan ondo eta txukunite baldin bada, gu hori aitortzeko inolako eragozpenik ez dugu izango. EH Bilduko 7 hautagaik uko egin diote zinegotzi kargua hartzeari, izan ere Covidek salatu dituen 54 hautagaien artean odoldelituak egozten dizkiete horietako 7. EH Bilduk erabakia txalotu du. Bestetik, gaur jakin da Auzitegi Nazionaleko Fiskaltzak Covidek jarritako salaketa artxibatu duela. Hona hemen, Maialen Iriartek Gipuzkoako ahaldun gaiak Naiz irratian emandako adierazpena. Positiboki baloratzen du atzo emandako urratsa
iruditzen zait elkarrizketaren eta elkarbizitzaren aldeko urratsa dela, Aieteko urriaren 18ko adierazpenaren ildoari jarraitzen diola, nik bakea eta elkarbizitzaren aldeko konpromisoa beti erakutsi izan dut Euskal Herria Bildura etorri baino lehen, Euskal Herria Bildun ere bai, Euskal Herria Bilduren konpromiso bat da eta horretan jarraituko dugu lanean. Eta larunbat honetan manifestazioa deitu du Euskal Herria Bizirik ekimenak Gasteizen landa eremuaren defentsan. Udan Arbeo. Herritar askore kezka dute egin nahi diren trenbideen inguruko proiektuen aurrean edota azpiegitura berrien aurrean. Besteak beste, zentral eolikoak edota fotovoltaikoak, hori dagozkien banaketa lineak, erraustegiak, negutegi industrialak eta animaliak hazteko ustiapen intentsiboko fabrikak ingurumenarentzat arriskutsuak direla iritzita maiatzaren 20an Gasteizen manifestazioa egingo dute natura babestu asmoz. Izan ere, energia krisia eta klima larrialdia tarteko energia berriztagarri ugariren proiektuak martxan dira eta herritar askorentzat kezka da hori, izan ere naturgunekiko erasotzaileak direla uste baitute. Eta maiatzaren 21ean ospatuko da urtengo ibilaldia Selelopean. Urtengoarekin 2. aldia izango da ibilaldia Ondarroan ospatzen dutena. Portuan herria esnatu da itxasaizeak dakarren sekretua zainetan kresala eta mingainean olatua ematen jarraitzeko gure kantua. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Ikusgunek LGTBI kolektiboari iaz egindako erasoen txostena aurkeztu du astearte honetan. Datuen arabera Gasteizen kolektiboaren aurkako 16 gertaera erregistratu ziren iaz. Baina hori bai zehaztu du datuek ez dutela biltzen benetan izandako horrelako gertakari guztiak, horietako 10ek osagai homofoboa izan dute. Ikusgune Gasteizko LGTBI fobiaren aurkako behatokiak eta Gasteizko udalak 2022an eraso eta gertakarien txostena aurkeztu dute. 2022ko LGTBI fobiaren egoera Gasteizen txostenak Gasteizen kolektiboaren aurka izandako jarrerak aztertzen ditu. Guztira 16 gertaera izan ziren, salaketak telefonoz zein posta elektronikoz egin ziren eta aurrez aurre ere jaso zituzten urtean zehar. 2021 urtearekin alderatuta, erregistratutako kasuak ia erdira jaitsi dira. Gehienak Gasteizen eman ziren, 12 hain zuzen ere, 2 Gorbeialdean, bat Lautadan eta beste bat kuadrilla batean. Aipatzekoa da, gertakari bat 4 aldiz errepikatu zela leku berean, pertsona beraren kontra eta erasotzaile berdintzuekin. Hala ere, 4 aldiz zenbatu beharrean, gertakari bakarra erregistratu du ikusgunek. 16 gertakarietatik 10ek osagai homofobikoa dute, beste 5ek osagai transfobikoa eta beste batek LGTBI fobikoa.
Lehen aldiz bereizita aztertu dute gorroto diskurtsoa eta irania, eta izan dira gehien jasotako gertakari motak. Lekuari dagokionez, kasuetako 143 espazio publikoan izan dira. Azkenik ikusgunek balioan jarri du mugimendu feministak egindako lana Gasteizko jaietan. Eta Nafarroan Katalingunek mobilizazioak deitu ditu kolektiboa ikusgarri bihurtzeko eta gizartean behingoz onartuak izan daitezen. Zer? Baina zu zertzara? Harremaneko gizona ala emakumea? Biak gustatzen zaizkizu? Baina bat pertzea baino gehi gustatuko zaizu. Hori bizioa da. Nik lagun gehi piloa dut. Zer duzu hor behian? Umek, ama eta aita, biak behar dituzte. Egitan horren bertze luma behar alduzu? Kamioilari, Mari Mutil. Amaika, eta amaika hitz itxusi. Amaika epai, soilik zure gixakoa ez den persona batendako. Horrexegatik, maiatzak 17an LGTBIQ+ kolektiboarekiko fobiaren aurkako egun internazionala da. Eta Euskal Herriko hainbat tokietan mobilizazioak, hitzaldiak, solasaldiak, antzerkiak, kontzertuak, zein tailerrak izanen dira. Kolektiboa ikusgarri bihurtu eta errespetua lantzeko. Nafar gobernuak babesa eman dio egunari. El Gobierno de Navarra se suma a la reivindicación de esta efeméride y condena de manera rotunda cualquier forma de discriminación y violencia por motivos de orientación sexual, identidad o expresión de género. Y asimismo manifestamos nuestra solidaridad y apoyo a todas las personas LGTBI+ que hayan sufrido o sufran discriminación o violencia. Baina bertze kolektiboak ez dauden Nafar gobernuarekin eta Nabirekin guztiz ados. Izan ere, Katalingorri kolektiboaren ustez, gauza bat erran eta bertze bat egiten dutelako. Katalingune zerbitzuari aspaldi murriztu zitzaion diru partida PSOEren gobernuaren eskutik. Horregatik, gaur Iruñeko arratseko manian, gobernuaren eta Nabiren bi aldekotasuna salatuko dute. Gauza bat erran eta bertze bat egiten dutelako. Gaurko egunaren Karietara Ibone Gain Euskal Herriko Sexu Askapenerako mugimenduko kidea daukagu pantailaren bestaldean. Gabon, Ibon? Kaixo, Gabon. Lehenik eta behin, zuentzat gaurko eguna berezia da, ez da, zeintzuk dira zuen aldarriak? Gaurko egunean, biziko aldarria izango litzateke ez, nahikoa dela, nazkatuta gaudela eraso LGTB foboekin. Azken joan den asteburuan gertatu den bilagunako eraso horrek oso agerian utzi du zein den errealitatea. Egia da, holako egoera biolentoak halako intentsidadekoak ez dira egunero gertatzen, baina bai horrek adierazten digula gauza hauek ez direla salbuespenak, ez direla txanpiñoak ez dela gertzen, baizik eta atzean dagoen sistema baten adierazle direla, ez. Orduan hori nahiko genuke aldarrikatu batetik ez, eta bestetik bai guretzat egun importantea dela, baina kontu hau ez, LGTB-fobia ez dela bakarrik sexu disidenteon edo LGTB haien barruan dauden jendearen ardura, baizik eta gizarte osoaren ardura izan beharko litzatekeela, ez? Eta zentzu horretan kezkatzen dituela azken hilabete eta urteetan, ez? Gorrotozko diskursoek hartzen duten lekuak, ez? LGTB-fobiak edo bereziki transfobiak azkeneko hilabeteetan, ez? Zein da kolektiboaren errealitatea gaur egun? Nik uste dut zaila dela realitatea bakar bat buruz hitz egitea eta garrantzitsua da gainean jartzea eta azpimarratzea realitatean hitza daudela LGTB+, sigla horien azpian, eta ez dela gauza bera paperik gabeko migratzailea izatea, edo bertan jaiotako izatea, ez dela gauza bera gehi euskalduna izatea edo transgenera izatea, ez? Eta horren barruan errealitate oso anitza gaudena esango nuke, eta pentsatu beharko genukela nori zuzentzen zeizkion esate baterako LGTB politikak egiten dinean. Zia kontuan hartzen ari ote garen
horren barruan dauden realitate anitzetik eta behar handienak dituztenak, ez? Eta esan nuke kasu askotan ez dela horrela izaten, ez? Gutako batzuk baditu eskubide batzuk lortuak, ez? Eta gero aitortuak, baina horrek beti kanpoan uzten du norbait, ez? Eta uste dut, LGTB jendearen bizitza aldatzeko horiek, osotasunan hartu beharko luketela kolektiboan. Hauteskundetan gauden honetan ere klase politikoari edota politikari profesionalei ere bidali nahi diezue mezu bat, ez da? Bai, mezu nagusia izango litzateke, ez dezatela murriztu hau egun bateko kanpainara, edo folklorera, edo ez dakit bankuak hortzadarraren kolorez pintatzera, gustatzen zaizkio hortzadarraren koloreak, baina eraldaketa bat gertatuko baldin bada, eta jendearen bizitzan aldaketak gertatuko baldin bada, politika jarraituak beharko dira, sakonekoak eta aldatzaileak, ez. Eta, zentzu hortan beraz, ez genuke nahi erabiltzea LGTB-fobiaren kontrako borroka, eskaparate bezala, edo norbere burua zuritzeko tresna bezala, ez. Eta baita ere esan nuke, zaila dela, edo ezinezkoa dela gure ustez neurri liberal eta kapitalistak bultzatzen diren politikarekin LGTB pertsonen bizitzak hobetzea eta eraldatzea, ez? Beraz, kontraesan bat dagoela, askotan esan duten bezala kapitalaren eta bizitzaren artean, eta baita ere kontraesan handia dagoela politika liberal eta kapitalisten eta LGTB bizitzak bizigarritearen artean, ez? Eta hori ere uste dut, kanpainan eta kanpainatik kanpo ere gogoratu beharreko zerbait dela. Gaurko eguna beraz ekitaldiz jantzi duzu, ez dakit hurrengo hilabeteetan jada badituzuen ekintzak antolatuta? Maiatza eta ekaina nahiko beteak izaten dira, ez? Sexu askapen mugimendua, maiatza zazpiaren ondoren direla datorrelako ekaina 28, ez? Gorrotoaren kontra kalerateratzeko eguna izan da, eta, hilabeteen barru ekaina 28 inguruan, rotasuna, sexu askapena eta rotasuna aldarrikatzeko eguna izango da, eta horren inguruan bagabiltza eta kolektibo asko erabiltzen bizkero lanean ekintzak prestatzen, joango gara horren berri ematen. Adi jarraituko ditugu Ibon aurrera eramaten dituzuen ekintza guztiak. Mila esker gurekin egoteagatik gaurkoan. Eskerrik asko zuei. Azken aldian hizkuntza eskubideak zeresana izan du Bizkaian, tartean Erandion herriko udaltzain baten hizkuntza eskakizuna atzera bota du epaiak, eta horrek hizkuntza politikak ea zalantzan jartzen dituen galdetu diegu hautagaiei. Era berean Bizkaiko euskararen egoera hizpide izan dugu. Badoa, nik uste dut, egun hauetan ezagutuko dugu euskararen inkesta soziolinguistikoa, eta, azken hamarkadetan egon den jausia nabaria da, gero eta hiztun gehiago ditugu, belaunaldi berriek gero eta euskara gehiago egiten dute, baina guk uste dugu horretan aurrera egitea oso ona dela, baina gizarte anitz baten errealitateari uko egin barik, eta Bizkaia gero eta nintxagoa da, gero eta entorkin gehiago ditugu, eta bi errealitateak batzea eta oreka izatea guretzat, eta bi errealitateak elkar bizitzea guretzat oso garrantzitsua da. Bai, ez dut uste Bizkaiko afera denik soilik, euskararen egoera konplikatua da, eta hor daukagu dikotomia argi bat, alde batetik dakiten kopurua gero eta altuagoa dela,
baina bestaldetik egunerokotasunan eta praktikan oso konplexua da. Gazten sozializazioa egiten da beste eskala batzuetan, mundu digitalean, eta hor euskararen presentzia oso mugatuta dago, gero ereduen, hezkuntza ereduen sistemak porrot egin du nabarmen, eta bar luze bat. Orduan, arazoa oso sakona da, baina gure aldetik uste dugu instituzioek berretsi eta indartu egin behar dutela euskararekiko konpromesua. Hortan ere, erronkak identifikatu egin behar dira, eta jarrera proaktiboak eduki behar dira. Ezin gara gelditu, hiztunen kopuruaren igoeraren goraipamen utzean, ez badaude politika batzuk hori mantentzeko, baina gero aktibazio linguistiko bat indartzeko, ez? Eta nola ez, hortaz aparte ikusten dugu, justo hainbat esparrutan kontrako bidea egiten ari dela, eta hori ez da kasualitatea, uste dugu batzuk autua egin dutela, euskararen kontrako jarrera proaktibo bat izateko. Nik uste dut, ikusten dela, herri txikisetan gero eta euskara gehiago egiten dela, eta gero, bastakit, hiriburuetan, gitxiago egiten dela. Nik uste dut euskara bermatu behar dugula eta sustatu behar dugula, gure hizkuntza delako, gure identitatea osatzen duelako, gure identitatearen alde bat delako, eta horretarako uste dugu euskaltegi publikoak abian jarri behar ditugula, eta euskara ikastea ez duela koste bat edo gasto gehiago bat izan familiantzat edo jendearentzat. Horregatik usten dugu euskara ikastea doakoa izan behar da. Administrazioan azkenean hizkuntza eskubideak defendatu behar ditu eta nahi duzun hizkuntzan arreta jasotzea hori eskubide hori bermatu behar da, baina honekin batera lan eskubideak bermatzea garrantzitsua da eta funtsezkoa da. Eta Bizkaia anitza da eremu askotan, baina hizkuntza arloan ere anitza da. Lan egiteko eskubidea eta lan baldintzak bermatu behar ditugu. Azkenean hilabete hauetan bizitzen ari gara administrazioan prozesu oso komplexu bat, hainbat langile interino izatetik funtzionario izatera pasatzen ari dira, eta bide horretan tirabirak egon daitezke lan baldintzen inguruan, eta tirabira hauetan norbait errekurtso bat presentatzen badu eta mirabazten badu, hori epaitegien erabakiak respetatu behar ditugu. Hemendik hasita, gure ustez hizkuntzaren inguruan eremu soziolinguistikoak errespetatzea eta bete beharreko indizeak errespetatzea garrantzitsua da. Ez da berdina Barakaldo eta Mundaka, ez da berdina Lekeitio eta ez dakit Enkarterriko Balmaseda herria, eta errealitate desberdinak dira eta errealitate bakoitzari egokitu behar da administrazioa. Horri batean bai, eta batzuen asmoa horixe da, eta are larriagoa dena, uste du errealitatearen inbertsio bat proiektatu nahi dutela, zeinean erdaldunak dira gaur egun bastartuta daudenak edo bere egin eskubideak urratuak dituztenak, justu kontrakoa daukagunean orain, eta azken urteotan, hamarkadatan eta mendetan euskaldunok pairatu dugu bazterketa kasu batzuetan, eta jazarpena beste kasu batzuetan, eta gure euskara eta gure hizkuntzaren berreskurapenaren konpromisoa sendoa izan behar du. Horrek exigitzen ditu, lehen aipatzen da moduan, mobilizazio sozialak, proaktibitatea, jendearen mobilizazioa, baina baita ere instituzioen partetik urratz sendoak. Orain arte egindakoa defendatzeko eta orain arte egindakoak bere mugak erakutsi dituenean, esparru berriak, aukera berriak, legedi berriak sortzeko euskararen erabilpen instituzionala eta beste hainbat esparrutan blindatu Nik uste dut, olako epaiek ez dute laguntzen euskararen erabilera. Ez da bez, euskalduntze prozesua handitzera, ez? Uste dut euskara sustatu behar dugu, horretarako bere sarrera bermatu behar dugu, baina, azkenean ni ez naiz epaia, zein dut erreflexio sakona honi buruz egin, baina pentsatzen dut, hau ez duela mesederik egiten euskarari. Baina bai pentsatzen dut beste erabatean, akian profil linguistikoak beste erabatean antolatu beharrak egoin dituzkela. Nik uste dut oso interesgarria dela Euskara Danontzaren Euskara Danontzat elkartearen proposamenak diela perfil linguistiko mistuak egitea, hau da, zuk ulertzen badozu, agian administrazio publikoan arreta eman aldoz, nahiz eta espresatu ez
ezinezkoa izan, baina, gutxienez, zuk arreta eman aldozu, ez? Ulerten dozu ze esaten dotzuten. Beraz, nik usteot, pizkat reflexionatu edo hausnartu egin behar dugula honi buruz eta ea nola egin aldugun olako epaiak ez egoteko, baina baita bai euskara bermatzeko. Eta gaiza aldatuta nekazariek eta abeltzainek ur faltaren arazoak pairatzen dituzte. Horregatik, Eusko Jaurlaritzak nekazaritza eta klima aldaketaren maila deitu du. Udan Arbeo. Nekazaritzako elikagaien sektorea unezeiak bizitzen ari da, batez ere lehen gaien prezio igoera dela eta gainera egoera hori larriagotu egiten du azken urteotan izaten ari den ur faltak momentuz, baina lehorteak ez dio gizarte osoari eragiten baina nekazaritzako eta abeltzaintzako profesionalei. Hori hala, Eusko Jaurlaritzak nekazaritza eta klima aldaketaren maila deitu du ostiral honetarako gainerako erakundeekin eta sektorearekin esparruko profesionalen egoera aztertzeko. Bileran unearen diagnostikoa egiaztatuko dute eta zenbait ekimen gauzatuko dira ur faltak haziendaren elikaduran eta baratzen mantentze lanetan eragin ditzaken arazoak arintzen laguntzeko. Entzun dezagun jarraian, Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomia garapen, ingurumen eta jasangarritasun sailburua. Datorren ostiralean sortuko dugu maila, nolabait nekazaritza eta aldaketa klimatikoa uztartzen dituztenak eta aztertuko ditugu ze neurri, ze egoera landuko dan eta ze gutxi gora bera ze aurreikuspen egiten dan udara hontara begira eta nola landuko dugun guzti hau. Pertsonentzako ez dago arazorik, aipatzen genuen bezala, baino agian nekazaritza eta abeltzaintzan, zailtasun gehigarri batzuk izango ditugu eta guzti horrei aurre egin beharko digu. Euskal Herria bizirik ekimena sortu dute Gipuzkoako, Bizkaiko, Arabako eta Nafarroako gehi eragile ekologistak natura ondarea eta landa eremua defendatzeko eta azpiegituren proiektu handien aurka egiteko. Manifestazio bat egingo dute maiatzaren 20an Gasteizen lurraren defentsan Euskal Herria bizirik lelopean. Euskal Herria bizirik plataforma sortu berri dute landa eremua babestu asmoz. Energia krisi eta klima larrialdia tarteko, energia berriztagarri ugariren proiektua garatzeko bidean dira. Herritar askorentzat ordea kezka iturri dira azpiegitura berri horiek, naturguneekiko erasotza dituzte. Trenbide proiektu eta azpiegiturak, zentral eolikoak edo fotovoltaikoak eta hori dagozkien banak eta lineak, erraustegiak, negutegi industrialak eta animaliak hazteko ustiapen intentsiboko fabrikak. Horiek guztiak agertzen dira Euskal Herriko mapan, jada martxan dauden proiektuak edo laster gauzatzekoak direlako. Euskal Herria bizirik plataformak dio ingurune naturala eta laborantza lurrak mantentzea ezinbestekoa dela bizitza bermatzeko. Gaineratu du horiek ondatuz gero atzera bueltarik gabeko ondorioak izango dituztela ekosistema naturalak, landa eremuk ekosistemak eta baita ekosistema sozialak ere. Testu inguru horretan maiatzaren 20an manifestazioa egingo dute Gasteizen, lurraren defentsan, Euskal Herria bizirik lelopean. Egin nahi diren proiektu horiek eremu komunalak eta laborantza lurrak bereganatzen dituztela nabarmendu dute, ekosistemen desagertzea arriskuan jarrita. Hori hala manifestazioa borrokan jarraitzeko pizgarri bat izatea nahi dutela azaldu dute plataformako kideek. Hildo horretan natura babestuko duen politika eskatuko dute. Energia eskuratzeko aukera unibertsala ekarriko duen politika. Pertsonen beharrei erantzungo dien eredu deszentralizatu eta tokikoan oinarritua. Plataformaren arabera erabakiak pertsonengan jarriko dituzten politikak behar dira, eta ez kapitalaren interesetan oinarritutakoak. Maiatzaren 20ko manifestazioan Euskal Herri osoko eragileen atxikimendua lortzeko helburua du plataformak. Larrialdi klimatikoa agenda mediatikoaren erdigunean dago, krisi klimatikoa bizi dugu. Eta egoerari aurre egiteko energia berriztagarriak bultzatu behar eta nahi direla argi dago, baina nolakoak izan behar dute jasangarriak izateko. Bizkaiko hautagai eta aldungaiek gaia jorratu dute gurean.
Eta behin da, lurralde plan sektoriala abian martxan jartzea, edo diseinatzea, hori ikasi edo estudiatu behar dugu. Baina, jalenik eta behin txartu egiten ari dira hori, ez azkenean, hori iragarri dute kanpaina batean, udalek ez dute denborarik izango alegazioak egiteko eta horrelak ez dira egiten gauzak. Energia berriztagarriari baietz, hori ziur, energia berriztagarriak martxan jarri behar dira, baina jakin behar dugu nola jarri behar dira martxan, ez? Ezin dugu eolikoak edo energia solarra abian jartzeko, gure biodibertsitateari kalte egin. Jauzi handi bat eman behar dugula oraindik, enpresa askok bere lana egiten ari dira, baina administrazioak gehiago egin dezakete, eta Euskadiko instituzioek gehiago egin dezakete. Eta hor ez dute balio, ez erresistentziak eta alderdi jeltzalea uste dugu askotan erresistente izan dela iraunkortasunaren aldeko apustuan, baina ez da askotan bildun ikusi ditugun postureoak, ekologismoaren bandera hartzen dituela, baina gero bakoitzak bere udaletan plantak izatearen kontra posizionatzen da, eta hor denok uste dut herri estrategia bat dela, herri bezala bandera bat hartu behar dugu, nik uste dut ekologismoaren eta iraunkortasunarena izan behar dela, eta honek implikatzen dio Eusko Jaurlaritzari, diputazioei eta udalei. Agian ez gara gai izango, ekoizteko hemen behar dugun energia guztia, baina alegin bat egin behar dugu, bestela eskatuko genioke ondokoari egitea guk egin nahi ez duguna. Zer egin behar da berriztagarriak izateko? Zoritxarrez esaten nuen moduan, eskala txikiko proiektuekin ez dira nahikoak. Ez da nahikoa plaka bat teiatu bakotxean jartzea. Orduan beharko ditugu proiektu batzuk, bai fotovoltaikan, bai eolikoan, eskala handiagoko proiektuak esango direnak, eta guk planteatzen duguna da alde batetik hori izatea kontrol publikoko garapen bat, hau da, negozioa ez egitea enpresa pribatu batek, baizik eta komunitateak eukitzea kontrola, eta beste aldetik noski oso zorrotzak izatea inpaktu minimoaren bila. Hau da, proiektu guztiek inpaktu bat eukiko dute, dozein menditan ezin da jarri proiektu bat oso ondo identifikatu behar dira, inpaktu txikienetako zonaldeak. Inpaktu egongo da, eta aldutasunez aitortu behar dugu, baina zorrotzak izan behar gara bilatzeko inpaktu minimoaren eremuiek. Osakidetzako langileek greba dute ostegunean, bihar eta ostiralean. ELA-LAB Satse Comisiones Obreras UGT eta SM sindikatuek deituta. Osakidetzako langileek greba egingo dute ostegunean eta ostiralean, ELA-LAB Satse Comisiones Obreras UGT eta SM sindikatuek deituta. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako osasun sistema publikoko beharginek protesta egingo dute beraz, Osakidetzaren desegitea salatzeko eta langileentzako baldintza duinak aldarrikatzeko. Izan ere, sindikatuek ohartarazi dutenez, osasun sistema publikoaren arazoak egiturazkoak dira, eta horregatik konponbideak exigituko dizkiote Jaurlaritzari lan ustetan. Bien bitartean, Gotzone Sagardui osasun sailburuak adierazi duenez, ez dago grebarako arrazoirik. Sindikatuek haien estrategian greba deitu dute pasan urtean egin izan zuten bezala, ezta? Baina gure asmoa litzateke greba horrek eraginik eta gutxiena izatea. Sindikatuek baina esandako horiek ukatzen dituzte eta lehen arretan inbertsio handiagoa eskatzen dute. Horrez gain, langileen tratutzar sistematikoare behin baino gehiagotan salatu dute. Osasun publikoan egoera gero eta prekariagoa dela diote, eta horrek arreta prekarizatzea ondorio gisa duela. Era berean, behin-behinekotasuna arazo bihurtu da Osakidetzan. Azken hilabetetan, Sagarduik berak aitortu du langileak falta direla batez ere medikuak, baina sindikatuek osasun sailaren planifikazio faltari egotze diote hori. Egoera horrela, maiatzaren 18an eta 19an greba izango dute Osakidetzako langileek. 80.000 langile baino gehiagok greba egin zuten joan den urtean Bizkaian. Oraindik orain, langatazka asko abian daude eta zer egin daiteke Aldunditik. Bestalde, lanarloan ere Bizkaia bere garaian euskal ekonomiaren motorra izan zen, egun aldiz gainberan dago. Entzun ditzagun hautagaien hitzak.
lan gatazkak ez dira kontu pribatuak, askotan instituzioetatik EAJak esaten dugu. Ez hori lan gatazka da, hori aldeen arteko, alde sozialen arteko, sindikatuak eta patronen arteko elkarrizketa baten bidez konpondu behar da, baina hori ez da egia. Langileek gaur-gaurkoz gehiengoak galtzen du erosmen ahalmena. Inflazio krisiak suposatzen duena da, langile guztiak pobretzen ari garela, prezioak igotzen badira soldatak baino gehiago, jendeak gero eta pobreagoa da. Eta hori ez da kontu pribatua, ez da enpresa baten edo beste baten arazoa. Instituzioek paper bat daukate hor. Egia da, instituzio ez dagokiela dekretu bidez soldata horiek gaurkotzea, beste zerbitzu batzuetan bai. Baina enpresa pribatuak baldin badira, hori egia da azken momentuan aldeen arteko akordio baten bidez etorri behar dela. Baina instituzioek ezin dute neutraltasuna mantendu. Ez dakate eskumenak arlo pribatuetan edo lako zer, baina, zuk bebai zara jendearen ordezkaritza, ez? Beraz, zeo zer esan aldozu eta enpresaren eta langileen arteko negoziazioetan parte hartu eta adostasunera heltzeko laguntzia. Baina ez da beraien borondatea, ez da beraien helburua. Beraiek nahi dutena da enpresak gero eta aberatzak izatea eta langileok nora gauden berdin jakue. Negoziazioa, elkarrizketa eta langileekin akordia. Ezin ditugu enpresa pribatuak demonizatu. Guk hori zineten dugu. Administrazioak ematen dituen zerbitzuak anitzak dira, oso zabalak eta ezin dugu, jakin badakigu, ezin dugula bakarrik funtzionarioekin eta enplegu publikoarekin Euskal Bizkaiko herritarrek behar dituzten zerbitzu guztiak hornitu. Zerbitzu bat itunpean jartzen dugunean, langile horiek lan baldintza onak izan behar dituzte. Gure proposamen nagusia da Bilboko eta Ezkerraldeko ibaiaren ertzean parke teknologiko berri bat sortzea. Pentsatzen dugu industria erakarri behar dugula berriro eta hortarako funtsezkoa da kokapen fisiko bat. Eta horregatik pentsatzen dugu Zorrozaurren dagoeneko honen inguruko proiektu batzuk daude, baina ez gelditzea soilik Zorrozaurren, baizik eta Punta Zorrozan eta baita ere Barakaldoko Burzeinan dauden eremu zabal batzuetan parke teknologiko erraldoi hau sortzea. Gainera, hortik pasatzen da dagoeneko trenbidea, askotan ematen du batzuen interesak azpiegiturak sortzeko, bada sortze prozesu bera edo sortzeko negozioa. Orain dauzkago azpiegitura batzuk oso egokia direna, baliatu egin behar dutuna kasu honetan, bertebratzeko Ezkerraldeko eta Bilbo handiko ekonomia. Ez da normala Bilbo eta Bilboko hiriguneak bizkarra emotea garapen industrialari. Gure apostua horregaldeko garbia da, eta ez da nostalgia kontu bat, balio erantzia sortzen da industrian, soldata altuenak industrian daude. Zuk esan duzun bezala, industria izan zen gure motor ekonomikoa, gaur egun da gure patrimonio historikoa, eta baina bai, ekonomikoki garrantzia handia izan behar du, eta hori bultzatu behar dugu. Nola bultzatu dezakegu arlo publikotatik? Azkenian, enpresa estrategikoetan inbertsio publikoa jartzen. Hori bultzateko, teknologia garatzeko, innovazio estrategiak diseinatzeko bebai. Asko dago egiteko, esan duzun bezala, industriaren bultzada asko berantzioan da, eta indar berritu behar dugu. Nola, berrikuntzaren aldeko apustu sendoa egin behar dugu, enpresen egoitzak mantendu behar ditugu, ezin dugu enpresak joatea nola edo gala onartu, eta hemen ere ekonomia arloan eta industria arloan eredu berri baten aldeko apustua egin behar dugu. Iraunkortasunaren aldeko apustua, ekoizpen sistema eta ekoizpen produkzioa aldatu behar dugu. Hori badela, lehen aipatzen genituen aldaketa garai horretako ikurretako bat, gure bizitzak berreskuratu behar du, gure denbora berreskuratu behar du, eta ondo esan duzu moduan badaramagu mende oso bat lan jardunaldi berberarekin, eta bada garaia produktibitatearen igoera eta aurrerakuntza teknologiko guztiak langilearen bizitzaren berreskurapen prozesu horren alde jartzeko. Beraz, guk aldunditik eta instituzio guztietatik bultzatuko ditugu gure eskuduntzen esparrutan dauden elementu eta apostu guztiak
langileak hau errealitate bat bihurtzeko lehenengo era fokalizatu edo proiektu piloto batzuen bidez, baina gure asmoa izango zen orokortzea langileentzat eta gizarte honentzako oso onuragarria izango zen aurrera pauso hori. Behar dela, gure gurasoek eta aiton amonek hori borrokatu zuten, eta gure txanda da borrokatzeko 4 eguneko lanaldiaren alde. 4 eguneko lanaldia jartzea ezin duela soldataren gestearen sinonimoa izan, ez? Eta guk esaten duguna da, soldatak, bai 40 orduko lanaldian, bai 14 orduko lanaldian, berdina jarraitu behar dutela. 4 eguneko lanaldia esaten, baina 40 ordukoa. Orduak bebai murriztu inbiadia. Duguna ez da 4 eguneko astea. Guk hitz egiten duguna da 32 ordutako jardunaldiak, eta hori 4 edo 5 egunetan manatu daitezke. Zaintzari dagokionez, elak eta labek 2 greba egun deitu dituzte Arabako adinduen egoitza pribatuetan eta etxebizitza komunitarioetan. Maiatzaren 15ean patronalari aurkeztu zioten proposamen bat, baino ez dute erantzunik jaso oraindik. Elak eta labek, sektore feminizatu honetako langileak eskertzeko eta baloratzeko premia aldarrikatzen dugu beste behin. Funtsezko sektorea da, non emakume horiek adinekoen bizitzari eusten lan egiten duten. Behingoz, zaintza sektore honen lana egiteko baldintzak behar bezala arautzea eskatzen dugu. Egoitza pribatuen eta 3. adinekoen etxebizitza komunitarion sektoreko langileek betetzen duten funtsezko funtzioa duintzeko. Eta Bizkaiko Foru Aldundiaren beste eskumen bat azpiegiturak eta garraioa da. Errontegiko zubia, oinezko eta bizikletentzako bulebar handiaren proiektua, baina zeintzuk dira hautagaientzat bultzatu beharreko proiektu horiek. Entzun dezagun hautagaiek diotena. EAJan kontradizio bat dagoela. Alde batetik bultzatzen duzu bidigorriak, baina bestetik bultzatzen duzu azpiegitura edo handiak kotxeen dako. Bata da bestia, ezin duzu bietan egon. Gaztera esaten duen bezala, no puedes estar en bici replicando. Edo bata edo bestia, eta guk egiten dugu apustua garraioen publikoaren alde. Horretarako ezin duguna egin da subfluviala bezalako proiektuak iragarri, ezin dugu supersur gehiago handitzea, hori ezinezkoa da, egin behar duguna da azpiegiturarekin bai, baina saihesteko pribatuaren erabilera eta garraio publikoan indartzea. Eta guk uste dugu hori dela bidea, ezin da bata da bestia egin. Guretzat azpiegiturak herritarren zerbitzura egon bar dira. Eta guretzat gaurkoz lehentasunak dira arlo honetan Ermoako saihesbidea 2013tik daukagu hori onartuta, baina ez da martxan jartzen, aurrera atera bar dugu behingoz, eta Errekaldeko saihesbidea bai oso garrantzitsua da. Hemendik aurrera, beste azpiegiturak ditugu martxan Bizkaian metroaren inguruan 4. linea eta 5. linea oso garrantzitsuak dira sozialistentzat, eta espero dugu hurrengo legealdian errealitate bihurtzea. Aldaketa garaietan gaudela eta garai berrietan bizi garela, eta garai horren aurrean batzuk lehenaldiko formulak behin eta berriro errepikatzen ari dira.
azpiegiturak biderkatzen dira, kolapsatzen direnean, egiten dira azpiegitura gehiago edo zabaltzen dira dagoeneko daudenak, eta azkenean guk uste dugu eredu aldatu behar dela. Alde batetik, murriztea, mugikortasun beharrak, biderkatzea, beste alternatiba batzuk langilearen mugimenduaren ekiditzeko, eta gero gelditzen diren beharren aurrean noski geldituko direlako behar batzuk, eta jendea mugitzen jarraitu behar duelako beste irizpide batzuei erantzun. Besteak beste, publikotasuna, partekatua, kolektiboa, konpartitua eta elektrifikazioa. Eta kontua ez da egitea zubiak, tunelak, azpiegiturak, errepideak, autopistak, eta gero bidegorri batzuk, edo margostea hirietako kaleak gorriz, eta pentsatzea ja horrela txirrindularik segurtasuna daukatela, eta hori animatuko dela ez, hori da greenwashing kasu horretan mugikortasun beharri aplikatuta uste dugu paradigma eta enfoke aldaketa beharko dela. Itziar Murua EH Bilduko Zarauzko alkategaia elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Esan du udalak eta herriak aire berria behar dutela eta udalaren lehentasunak berrikusi beharko liratekeela. Bueno, oain dela lau urte, udaletik kanpo neonian neukan sentsazio antzekoarekin nago, oain barrutik ezagututa gero ere, eta esango nuke udalak eta herriak ere aire berri bat behar dula, ez? Aire berri bat esatetenean, bi zentzutan esango nuke batez ere, alde batetikan udalaren lehentasunak berrikusi beharko litzatekela, norentzat eta zein helbururekin gobernatzen den hori berrikusi beharko litzateke. Eta bestetikan politika ulertzeko eta egiteko moduak ere findu egin behar diala uste dut, herritaren gandikan hurbiltasun gehiagorekin eta batez ere empatia gehiagorekin egin beharko litzatekela. Gero herriari berari erreparatuz, herri ederra daukagu eta harro gaude horretaz, baina eta herri bat zail egiten dena bertan bizi proiektu bat gauzatzia edo sortzia. Gaur egun ia amets bada, bertako gazte eta ez hain gazteentzat ere etxe bizitza bat Zarautzen lortzea alde batetik. Ikusten dugu baita ere bertako izaera propioa edo izaera propioa, personalidadia galtzen ari den herri badala. Eta, ezin dugu ukatu gauzak egiten ari direla, ez da, Zarautzea joan besterik ez dago, ez ikuste duzu obraz gainezka, lepo dago herri guztia, baina iruditzen zaigu egiten ari diren obra horiek ez dutela erantzuten gaur egungo erronkei, gizarte aldatzen ari da, eta Zarauzko EAJ iruditzen zaigu ari dela lehengo arazoei erantzuten, erantzun lehengoak ematen. Muruak salatu du gaur egun gazte eta ez hain gazteentzat ametsa dela Zarautzen bizi proiektu bat eraikitzea, eta zentzu horretan etxe berriak eraikitzeaz gain alokairuzko etxeak ere eraiki behar direla azpimarratu du. Lehen esaten bezala, lehendabizi herritarren gandik hurbilago eta behaien nahiekin konektatuago dagoen gobernu bat behar dela iruditzen zaigu, hori behar bat da Zarautzek daukana, formei behirakoa da batez ere ez. Gero arlo ezberdinetan daude behar asko dudarik ez, eta indarra edo azpimarratzekotan azpimarratuko nuke adibidez etxe bizitzarena nola ez. Kultura arloan ere Zarautzek hobetzeko asko dauka, eta hor baditugu proposamenak, ingurumenean ere bai, mugikortasunean ere bai, lau horiek azpimarratuko nituzke bai. Espetxeratu egin dute Xavier Sánchez de Miguel auziagatik kondenatuetako bat dena. Auzi horrengatik kartzelan sartu duten lehen kondenatua da. Eusko Jaurlaritzako gazteriarako eta ekintza komunitariorako zuzendaria izan zen eta 7 urteko espetxe zigorra ezarri zioten ustelkeria delituengatik.
Fiskaltzak artxibatu egin du EH Bildu legez kanporatzeko eskatzen zuen salaketa. Dignidad y Justizia elkarteak aurkeztutako arrazoiak aztertu ondoren erabaki du eginbideak ez irekitzea. Ministerio Publikoak adierazi duenez, Bilduko 44 hautagai seinalatuak aukeragarriak dira. Eta gaiz aldatuta Gasteizko hegoalde gizartetzeak bere 25. urteurrena ospatuko du maiatzaren 15-tik 20-ra. Urteurrena ospatzeko jarduera programa oso bat prestatu du auzoko hainbat guneetan. Gaur jakin izan dugu. Korrikan parte hartzeak efektu psikologiko positiboak dituela egiaztatu dute EHUn. Gizarte psikologiako kultura, kognizioa eta emozioa ikertzaile taldeak egiaztatu du ekimena positiboa dela gizarte ongizatean eta ahalduntze kolektiboan. Errenteriako Leku Ona fabrikan egin dute Euskal Herriko musika bulegoa sarien 7. edizioa. Zehazki, 4 musika talderen eta 6 artistaren lana goraipatu dute. Arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri, berotasun honetara. Itsasoa da bide bakarra, disko gaitik saritu gura dugu, ba? Inez Osinaga! Euskal Herriko heavy metalaren erreferente izan direlako eta izaten jarraitzen dutelako saritu gura dugu gaur. Zutagar taldea! Gure eskerrona eta gure postasuna adirazi, sarionen engaitxi. Merina Gris taldeak.
Guretzat, kriston horea da aingoiz horrelako sari bat jasotzea, zerua orain diskoan dena utzi dugu, azala utzi dugu, asko galdu dugu, baina batez ere asko irabazi dugu. Musika bulegoa saria 2023, zorionak saridun guzti hori eta segi fin, ibilbide derra duzu aurretik eta. Eta Gasteizko Udalak Labe gazte laborategia sortu du. Labe gazteentzako gune artistikoa da eta laborategiak Gasteizko gazteek sorkuntzarekin lotutako jarduerak bideratu ahal izateko topagune bihurtzea du xede. Labe gazte laborategia Gasteizen kokatuta dago, Alde Zaharrean hain zuzen ere. Gune artistiko hau aitzindaria izan da hirian izan ere, kultura, sorkuntza eta partaidetza bateratzen ditu topagune batean. Helburu nagusia da gazteei, 12 eta 30 urte arteko gasteiztarrei, euren lan eta proiektu artistikoak zabaltzeko aukera eskaintzea. Eta ez soilik erakusketa batean jartzeko aukera izatea, baizik eta prozesu osoa irakastea, muntaia, antolaketa eta behar diren azalpen guztiak besteak beste. Nik eskatu da leku bat Gasteizen hau bultzatzeko eta laguntzeko pasu horietan nola egiteko eta horrekin lortu dugu denon laguntzarekin hau abian jartzeko. Azkenean beti sustatu da artea, baino Gasteizen galeriak igual serioagoak direla pentsatzen dituzte gazteek. Hemen aukera daukate tarte horretako gazteek liberazio bat modua izatea eta haien proiektuak naiz eta ibilbide bat ez izan eta hasi berriak izan arren, hemen daukate espazio bat haien lana presentatzeko edo ikustarazteko. Lehia da guztion artean egitea, ez bakarrik nik badaukat esposaketa bat, pasatuko dizut eta zuen montatuko diguzu. Ez da, guztion artean montatzeko eta horrela ikasten da dana. Gasteizko gazteek sorkuntzarekin lotutako jarduerak bideratzen dituzte Labe gazte laborategian. Guneak lantaldea sustatzen du artisten artean. Oso ekimen berria da, baina azken hilabeteotan zenbait gazteek aukera izan dute bertan lan egiteko eta euren lanak beste artista batzuekin partekatzeko. Niretzat, onuragarriena dela gazteriari ematea aukera hori baita ere ez egiteko gauza impresionante bat, baizik eta bai eskaintzea aukera hori inkluso gauza txarto egiteko, baina bertan murgiltzea, hau da, montatzea, erabakiak hartzea gure artean, edo bai, sin más, mundu horretan murgiltzea, baina bai guri eskubidea ematea. Increíble, todo el proceso ha sido increíble, conocer artistas nuevos, digamos que estar en un espacio que te permite trabajar y aprender de otras personas es como muy importante para mi trabajo. Nunca son suficientes los espacios para jóvenes y para fomentar la creatividad y todo este tipo de proyectos que en últimas lo que hacen es beneficiar a la sociedad y beneficiar el mismo entorno en el que se desarrollan. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Zelanda taldearen beltzetik ilunera bestearekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan, besterik ez, gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eu satarian daudela eskuragarri. Ongi izan eta bihar arte.